Kaixo, aste honetako adierazle ekonomiko garrantzitsuenak errepasatuko ditugu. Hau, aste ekonomia da. Lan merkatuak albiste onak ematen jarraitzen du. Maiatzean, gizarte segurantzako afiliazioa urte arteko 1,3 hasi zen, eta errekor berria lortu zuen serie historiko osora. 1,142,000 afiliatu baino gehiagorekin. Bilakaera positibo horren ildotik, Lanbideren bulegoetan erregistratutako langabezia 0,9 jaitsi zen iazko maiatzarekin alderatuta, eta 103.753 pertsonatan kokatu zen. 2008az geroztik hilabete honetan izandako mailarik txikiena da hau. Industriak ere aldeko seinaleak bidaltzen dizkigu. Apirilean industriaren produkzioa urte arteko 1,9 hasi zen, ekipo ondasunek eta kontsumo ondasunek bultzatuta. 6,2 eta 3 hasi bait ziren, urrenez urren, energiaren atzerakadaren aldean. Honek, suspertze industrial baterako bidea erakutsi lezake, baina oraindik ezin da baiezta. Hurrengora arte!